Bueno, oain egingo dugu harinarin. Harinarin leheno bezala, da, batez ere da, zea, umentzako, taula, pixkat, arrez xamarra, eta hasiko egiten oinez, pauso guztiak. Aurreneko pausua da, hasiko gea, eskubira, bat, bi, iru, punteatuz, iru, bi, bat, bi, iru, bat, bat, bi, iru, bat, bi, bat, bi, iru, bat. Bukaera hoi, gero nola gehatzean azkarra egin da.